recurrente que el decreto de la alcaldía es nulo de pleno derecho de conformidad con lo dispuesto en el artículo 70 por haber sido dictado por un órgano manifiestamente incompetente. Sostiene, en fin, punto de patus, que el decreto de la alcaldía se excede de las competencias municipales y bueno, añade que el calendario de festivos, manifestación del calendario laboral, es una materia no disponible ni negociable en un acuerdo regulador, siendo competencia del Estado y de la comunidad autónoma. Vale, hauek dira, nolabait, bere gaitzatik aurkezten diren argumentazioak edo. Sententziak, edo epaileak, sententziak esaten duena da. Sin embargo, no puede estimarse este motivo de impugnación. El acuerdo impugnado no altera el carácter festivo del 12 de octubre ni el correspondiente al 6 de diciembre. No lo hace ni en el orden laboral ni en el orden administrativo. Bien, en el decreto pero no altera ni modifica el carácter de ambas fiestas del Reino de España. Hau da, udalak ez du aldatzen festa egun horien izaera edo ez du ukatzen estatuak duen eskumena horretan. Hori geratzen. Hori ulertu dakula da? Nik sententzian esaten duna, hori besterik ez. Batzordean, gero, orain... Hori, baina, bueno, pirabila da, eta gauzak argitzeko azalpenak ematen ditut, eta barriro goratzen ditut. Sententzian esaten dela da, eta horregatik, bertan gero uzten da dekretua, esaten dela da, se recoge el motivo impugnatorio como motivo, digamos, de anulabilidad, dado que el acuerdo aprobado, homologado y aprobado por el decreto impugnado no está suficientemente motivado. Bueno, hori da, sententzia esaten dena. Dekretuak ez du zalantzan jartzen, hori estatuaren eskumena edo bidegoaren eskumena festa egunak definitzeko edo ezartzeko, baina beraz, hartutako edo erabakia, dekretuan jasotzen den erabakia ez doa legaren kontra, baina egia da, ez du justifikatu zergatik hartzen den. Bale, bueno, akaratzen dugu sententzia. Hemendik aurrera, lan egutegiaren erabakia hartzerakoan hori kontutan, sententzian esaten dela beteko dugu. Kasualidadez, datorren urtean, bai abenduaren 6 eta baita urriaren 12 larunbat landutan egokitzen dira. Ez da faltatzen egoera. Planteatuko da urrengoa. Perfecto. Guk sententzia aplikatuko dugu. Eta, argumentatuko dugu, hain zuzen, hemen esaten moduan eta helburu horrekin. Hau da, azkenean, herritarrek irabazi behar dute. Eta ikusten dut, dekretu honetan hartzen den erabakiarekin, herritarrek irabazten dute. Aukera daukate, egun bat edo bi egun horietan ere, udala irekita erabakitzeko. Horregatik, noski, gure botua kontrako zen. Beraz, ez dakit beste dugu bozka nago dugu. Udaleko talde sozialistak aurkeztutako mozioaren lan egutegi buruzkoa mozioaren aldeko botoak, kontrakoak, abstentzioak,